Iruñatik etorri nintzenean landaren mura bizitzera, deigarriena egin zitzaidana izan zen, ba, denbora guztian gaudela mugitzen kotxarekin. Nola egin kotxa konpartitzeko eta baita ere mugikortasun txiki hori ematen den baliabideak nola batu plataforma batean. Kudeago landa ere murako mugikortasun positibo plataforma bat da. Plataforma honetan ikus aldezakezu zure zonaldeko mugikortasun ematen dire baliabide guztiak. Autobusa, tokiko taxia, trena, ematen dizu aukera baldin badago kotxeak alokatzeko, bizikletak eta bar. Neretzako landaremoan sortzeko proiektu bat izan da, ez naizela mugitu behar, bertan nagola, bertako jendearekin eta dena errezago egiten zaidala. Edozein pertsona landa eremuan proiektu bat gauzatu nahi baldin badu, nik esango niokena izango zen, landa eremuan behar asko ditu, eta denok batzutan badakigu ze behar duen landa eremuak, orduan nik gonbidatuko nioke proiektu berri horiek sortzea, eta horrekin erantzun bat ematea landa eremuan bizi garen pertsonei. Nire poz handiena izan da proiektu hau gauzatzea eta landa eremuan bizi den herritarrak erabiltzea. Eta hori mugikortasun erantzun bat ematea. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.